Kaixo, zenbateraino dira berdinak giza burmuina eta ordenagailu bat? Analogia polita da, baina motz gelditzen da. Giza burmuina askoz ere konplexuagoa delako. Eta ez dugu guztiz ulertzen. Neuroingeniaritza da gaurko gaia. Ingeniaritza eta neurozientzia uztartzen dituen ikerketa alor honen helburua da nerbio sisteman eragin dezaketen teknologiak garatzea eta hala gai izatea burmuina sendatzeko, konpontzeko edo haren errendimendua hobetzeko. Ordenagailu bat izango balitz bezala, nola ari diren horretan ikusi nahi, has gaitezen. Donostia International Physics Centerrera hurbildu gara, Aitzol Garzia Etxarrik koordinatzen duen proiektu handia ezagutzera. Garunean eragiteko eta neuronak aktibatzeko edo desaktibatzeko ahalmenak irekitzen dituen aukera harrigarriez hitz egingo dugu. Baita teknologia berri horri ezarri beharko litzaizkiokeen mugez ere. Kaixo Aitzol, zer moduz? Oso ondo. Zer egiten du fisikan doktore batek neurozientzia ikertzen? Oso galdera ona da. Erantzuna ez dakit motza izango den ala ez. Hasieratik argia ikertzen hasi nintzen, eta gaur egun oraindik ere argia da ikertzen dudana. Kontxo. Baina neurozientzietara iritsi nintzen Rafael Yuste D I P C-era bisitan etortzen hasi zelako, eta orduan berarekin hitz egiten konkluitu genuen, nik ikertzen dituen gauzekin neurozientzietan beraiek gauzak egin zitzazketela. Zer da nanoneuro ekimena? Elkarrekin gure ezagutza jartzen hasi ginenean, guk erabaki genuena egin nahi genuela da nanozientziak erabili neurozientzietarako tresna berriak garatzeko. Hori da nanoneuroren nolabait esateko lema orokorra. Eta helburua galdetuko benizu? Tresna berriak garatu nahi ditugu lehenengo eta behin. Hau da, Tresnak. Tresnak garatzea da gure helburu nagusiena. Neuronak kitzikatzeko tresna berriak garatu nahi ditugu, nanopartikulak erabiliz, eta neuronen aktibitatea irakurtzeko, gaitasuna ere garatu nahi dugu nanopartikulak erabiliz. Horregatik nano, nanopartikulak eta neuro, neurozientzia. Galdera erraz erraza, nola egiten duzue hori? Existitzen dira nanopartikula batzuk, nanopartikula plasmonikoak deitzen zaiena, non argia etortzen danean eta partikula horiek kitzikatzen dituenean, partikula hauek lupak izango balira bezala funtzionatzen dutenak, ez? Argia rekolektatzen dute eta horren ondorioz beroa sortzen da. Guau. Zer lortzen duzue, argi hori kontzentratuta? Eta neurona bat aktibatzea azkenean da lortzen duguna, nanopartikula hauek eta beroa erabiliz. Beste partikula batzuk ere, diseinatu, garatu eta erabiltzen ditugu seinaleak irakurtzeko. Partikula haiek dira puntu kuantikoak eta oso propietate bereziak dituzte. Zergatik esaten dut hau? Fluoreszentzia generatu dezakete, hau da, argia kolektatu eta gero beste kolore bateko argia emititu, baina emititzen duten argiaren ezaugarri batzuk pertzibitzen dituzten eremu elektrikoen araberakoak dira. Egin nahi duguna eta egiten ari gerana da, nanopartikula hauek erabili, beraien Argia neurtuz, determinatzeko neuronak disparatzen duen ala ez, argiaren propietate horiek aztertuz bakarrik. Ba, eta azkenean zer da lortu nahi duzuena? Bai, alde batetik nahi ditugu neuronen seinaleak modulatu, modu baten edo besten kontrolatu, neuronak noiz pizten diren eta noiz ez. Beste alde batetik baita ere irakurri nahi ditugu neuronen seinaleak, oso ondo. Zertarako hori? Alde batetik ezagutza garatzeko eta beste alde batetik, osasun arazo ezberdinen aurrean, nolabait eskua sartzeko tresna berriak garatzeko. Tecnaliak BRTA Ikerketa Aliantzako zentro teknologikoak ere parte hartzen du Nanoneuro proiektuan. Euren helburua da proiektuaren emaitzak teknologia bihurtzea. Hemen neurozientziaren eta ingeniaritzaren arteko mugan egiten dute lan. Teknologia garatzen dute funtzioren bat galdu duten pertsonei laguntzeko. Gakoa neuroplastikotasunean dago, garunak berrantolatzeko duen gaitasunean. Eta horretarako ezinbestekoa da garuna ulertzea. Es una red. Konexio asko dituen sare bat da. Orduan, baten bat deskonektatzen edo galtzen bada, mezua beste eremu batera eraman daiteke. Errepide sare baten antzekoa da. Bat-batean, zubiren bat ixten bada istripu bategatik, beste bide batzuetatik irits zaitezke helmugara. Se pueden generar caminos diferentes. Printzipio ezberdinen bidez, bide desberdinak sort daitezke. Akzio-erreakzioak nerbio sisteman konexioak sortzen ditu eta neuroplastikotasunak hori erabiltzen du. Neuroplastikotasuna eragiteko, modelatzeko edo modulatzeko neuroteknologia erabiltzen da. Horren bidez, nerbio-sistemaren jarduera erregistratzen da eta nerbio-sisteman eragiten da. Eta horrela ikusten duzuna eta estimulatzen duzuna modulatuz, konexio gehiago edo gutxiago sort ditzakezu. Más, menos conexiones. Garuna modulatzeko, hau da jarduera neuronala kanpoko tekniken bidez erregulatzeko, haren aktibitatea erregistratu behar da. Hori inplanteen edo elektroentzefalografiaren bidez lortzen da. Garunaren intentzioa interpretatzea lortu behar da. Ondoren, teknologia erabiltzen dute agindua exekutatzeko. Gaitasunen bat galdu duen pazienteekin erabiltzen bada adibidez, beso bat mugitu ezin duten pertsonekin, makina batek mugituko du besoa, baina agindua pazientearen garunak emango du, garun makina interfaze baten bidez. Kaltetutako eremuak, hau da mugitzen ez den besoak, oraindik sentikortasuna badu, garuna estimulatu daiteke errehabilitazioa errazteko. Garunaren jarduera algoritmoen bidez deskodetzen da. Una vez que tenemos esa actividad, Pazienteak zer egin nahi duen ulertzen saiatzen gara eta deskodetu egiten dugu. Mugimendu asmoa deskodetzen dugu, hau da, norantz mugitu nahi duen. Guk eskeleto batekin laguntzen badiogu, akzio-erreakzio legearen bidez, konexioak sortzen dira. Exoeskeletoa kontrolatzen duen garun artifizialaren irteera horren bidez, pertsonak modu abstraktu batean kontrolatzen ikasten du. Ez diogu agindu zehatzik ematen, pentsatu madari, zuhaitz edo arratoi batean. Mugitzen saiatzen da, eta nolabait modu abstraktu batean, pertsona horrek ulertu eta mugitzen ikasten du berriro. Vale, el brazo, la mano aquí. Baina ez da gauza bera garuna errehabilitatzea eta haren funtzioak ordezkatzea. Ez da gauza bera galdutako ahalmen bat berreskuratzea edo protesi bat erabiltzea gaitasuna ordezkatzeko. Cuando haces un aprieto de mano es como si agarraras una carta y cuando lo sueltas es como soltaras la carta. Ah, vale, vale. ¿Y el dedo gordo para qué es? Y el dedo gordo es pues para pasar una carta de aquí a aquí. Ah, vale. Eso es. Yo tengo que Entonces coger puedes esta moverlo, eso es, coges la carta, aprietas, ¿Y lo ahora? mueves y lo sueltas donde creas que... Otra vez. También puede ser simplemente la estimulación de unos Muineko lesio bat duen paziente baten giharrak ere estimulatu daitezke. Adibidez, estimulazio elektriko funtzionalaren bidez, muskuluetan, nerbioan, horiek neuroprotesiak dira, ez baitute zuzenean errehabilitazioa sustatzen. Edonola ere, hemen eremu grisa fina da. Neuroprotesi bat barne prozesuren batekin lotuz gero, agian lortuko duzu errehabilitazioa, neuroplastikotasuna. Una neuroprótesis con algún proceso interno, quizá consigas hacer una rehabilitación, una plasticidad. Neuroingenieritza ez da zientzia fikzioa. Epe laburrean aurrerapen handiak aurreikusten dituzte alor horretan. Osasun arloan pertsona askoren bizitza hobetu dezake. Garunari modulatzen laguntzea da gakoa. Ezagutu bai, baina zer gehiago egin nahi duzue tresna horiekin? Bai, hombre, mundu ideal baten edo dana ondo aterako balitz, kapazitate berri hauek erabili nahiko genituzke gero etorkizun baten, osasunaren inguruko aplikazio berriak garatzeko. Eta hau guztia teknika ez inbaditzaileekin, alegia Hori da. burua zabaldu gabe, ireki gabe, ez da? Hori da, gustatuko litzaigukena, eh? Orduan, bai, oso garrantzitsua da teknika batzuk existitzen direlako. Adibidez, Parkinsonaren kasuan, existitzen dira teknikak, ez? Temblorea gutxitzeko eta horrelakoak, baina, burmuinean, zirugia behar duten teknikak dira, ez? Orduan, guk, horrelako ebakuntzak erabili beharrean, gu nahi duguna da nanopartikulak erabili, nanopartikulak oso oso txikiak dira, printzipioz ikusten ari gera pasatu daitezkela burmuinaren, barrura, nolabait esateko, hori azkenean ez dalako erresa, horregatik esaten dut, eta probatzen ari gera teknika ezberdinak erabiliz, hori lortu dezakegula, eta odolaren bitartez eraman nahi ditugu nanopartikulak burmuinera. Kontxo. Baina, guzti hau planteatzen dizut horrela, baina etorkizunari buruz ari naiz hitz egiten, eh? Bueno, Ez zazu pentsa ja, gizakiotan egiten ari geren zerbait dela, edo ez, oraingoz laborategian gaude lanean, animaliekin, eta in vitro deitzen diogun, teknikak erabiliz, hau da zelulak, nolabait esateko banan-banan edo multzo txikietan. Baina gutxienez badakizue nondik jo behar duzuen, ez da? Hori da, hori da. Baina garrantzitsua da zientziari buruz hitz egitean, pixkat, ez, perspektiba guztia hor mahai gainean uztea. Gauza bada zientzia, oinarrizko zientzia, dala gure lana, eta beste gauza bada proiekzio, epe luzeko proiekzioa, ez? Urrutira begiratzea bai, baina hemendik hasita. Hori da, baina hemendik oraindik hemen gaude. Hori da. Gizaki bionikoak existitzen dira? Ez. Badira, pertsonen mugikortasuna eta autonomia hobetzen laguntzen duten gailu eta protesi bionikoak. Baina zientziaren ikuspegitik ezin dugu esan horiek erabiltzen dituzten pertsonak gizaki bionikoak direnik. Bionika, sistema elektroniko eta mekanikoei ezagutza biologikoak aplikatzean datza, eta gorputzak galdutako funtzioak berreskuratzeko helburua du. Transhumanismoa harago doa. Gizakia hobetzeko helburua duen mugimendu filosofiko eta kulturala da, eta horretarako teknologia erabiltzearen alde egiten du, besteak beste, bionika, adimen artifiziala eta nanoteknologia. Left Anonym biohacker britainiarrak esaterako 50 txip eta gailu baino gehiago inplantatu ditu bere gorputzean. Hala eta guztiz ere, momentuz, ez du 80ko hamarkadan Euskal Telebistan ezagutu genuen emakume bionikoaren antzik. Garuna ordenagailu bat bezalakoa dela esan ohi dugu. Berak kontrolatzen ditu gorputzeko funtzioak. Entzefaloak kontrolatzen du nola pentsatzen dugun, nola ikasten dugun, nola mugitzen garen. Bizkarrezur muinak berriz, entzefaloak eta gorputzeko nerbioek elkarrekin trukatzen dituzten mezuak garraiatzen ditu. Baina bizkarrezur muineko lesio bat dagoenean, mezuen garraioa eten egiten da, eta pertsonak mugikortasuna galtzen du. Cuando tenemos una lesión en el sistema nervioso central, lo que pasa son Lesio bat dugunean, zenbait prozesu biologiko gertatzen dira nerbio-sistema zentralean. Hanturari erantzuteko astrozitoak zauria estaltzen saiatzen dira. Eta gliaz osatutako orbain bat sortzen dute, guztiz isolatzailea den geruza bat. Kablearen erdian orbain bat sortzen dute eta ondorioz garunetik datorren seinalea geldiarazten dute. Y con todas las órdenes para que vayan desde ese punto de la lesión hacia abajo. CIC Biomagune Zentroko karbonoaren bionanoteknologia taldea eta Biogipuzkoa Institutua elkarlanean ari dira bizkarrezur muineko lesioak dituzten pertsonek mugikortasuna berreskuratzeko helburuarekin. Bueno, nuestra hipótesis es que si somos capaces Gure hipotesia honako hau da. Kablea berriro konektatzea lortzen badugu, funtzioak berreskuratzeko gai izango gara. Informazioak orbain glial isolatzaile hori zeharkatzea lortu behar dugu, eta horretarako material eroaleak ditugu. Es mediante materiales conductores. Hauts beltz hauek karbonozko nanohodiak dira. Nanometro batzuetako tamaina dute, ile bat baino 1000 aldiz txikiagoak dira, eta eroankortasun handia dute. Orain 30 urte hasi ziren karbonozko nanohodiak ikertzen, neuronekin elkar eragin zezakeen material baten bila. Egin dezagun esperimentu bat. Hau oilasko baten nerbio ziatikoa da. Zirkuitu elektriko baten erdian jarriko dugu, eta berari konektatuz lanpara piztea lortuko du. Izan ere, nerbioak, bizkarrezur muina bezala, eroaleak dira. Orain, proba bera egingo dugu karbonozko nanohodiak dituen inplante honekin material horren eroankortasuna ikusteko. Material horrek ere lanpara piztea lortu du. Una neurona está compuesta de dos partes, una cabeza. Neurona batek bi zati ditu, burua eta isatsa edo axoia. Axoiaren ertzean neurita izeneko oin txiki batzuk ditu, filamentu moduko batzuk, eta buruan ere badira filamentuak. Horien bidez konektatzen dira neuronak haien artean. Nanohodiak hain txikiak izanik, neuronen filamentuen antz handia dute. Eta orain dakigunaren arabera, neuronak nanohodiak bereak izango balira bezala onartzen ditu. Que las neuronas asocian a esos nanotubos como si fueran propios de la propia célula. Lehen ikerketa arratoi batean egin zuten. Bizkarrezur muinean lesioa eragin zioten eta karbonozko hodiak zituen esponja bat jarri zioten zaurian. Gizakiok ez bezala, arratoiek beren kabuz leheneratu ditzakete nerbio sistema zentraleko lesioak, baina material horren laguntzaz, 4 aldiz azkarrago sendatu zen. Karbonozko nanohodiak ordea ezin dira zuzenean gorputzean sartu. Matrize edo egitura batean jarrita joan behar dute, inplante gisa lesioan txertatzeko. Horregatik, CIC Biomagunen ahalik eta inplanterik eraginkorrena sortzeko, material ezberdinetako egiturak garatzen ari dira. Erresonantzia magnetikoak egiteko makina honen bidez ikusten dute inplanteak arratoietan ondo integratu diren ala ez. Arratoiaren immunitate sistemak material berria onartzen duela ziurtatu nahi dute eta kaltetutako neuronak birkonektatu direla egiaztatu. Este es un animal Hauek kontrolerako animalia baten irudi ezberdinak dira, eta guztietan ikus dezakegu aktibitate normala dagoela, irudi guztietan eta bi hanketan. Beste irudi hauek materiala inplantatu ondorengoak dira. Lesioa baino lehen bi eremuetan aktibitatea dagoela ikus dezakegu. Lesioaren ondoren aktibitate galera bat dagoela eta denbora igaro ahala aktibitatea handitzen joan dela maila normala berreskuratu arte. De actividad hasta recuperar niveles normales. Oraindik pauso asko eman beharko dituzte materiala gizakietan probatzerako. Lehenik probak animalia handiagoekin egingo dituzte eta ondoren azterketa klinikoak egiten hasteko baimenak lortzen saiatuko dira. Helburuak lortuz gero, emaitzak ikaragarriak izan daitezke bizkarrezur muineko lesioak dituzten pertsonentzat. Hala ere, Neuronak manipulatzeaz ari gara, oro har, ezta? Beldur pixka bat ematen du, ezta? Zer lortu daitekeen, gauza onak bai, baina norbaitek pentsatuko du helburu ez hain onak lortzeko ere erabili daitekela teknika edo teknologia hori, ezta? Noski, Zer diozu zu? Ba, arrazoi osoa daukazula eta jende horrela pentsatzen duen jendeak ni beraien artean nago baita ere. Pentsamenduak kontrolatzea eta horrelakoak, Hori da, bai, zeinek daki, ez? Azkenean gainera, claro, gu oinarrizko zientzialariak gea eta fidatzeko pertsonak garela esango nuke. Azkenean gure anbizioak oso platonikoak dira, ez? Ezagutza eta horrelako gauzak. Baina enpresa pribatuak ere badaude kontzeptu hauen atzetik nolabait esateko, oso famatua da Neuralink enpresa adibidez, Elon Musken enpresa, ez? Eta beraiek ere defendatzen dute, benetan laguntzeko, pertsonak laguntzeko garatzen dituztela proiektu hauek, baina jakizu, ez? Bai, ez da tresnak ere erabili daitezke, gauza onak egiteko eta gauza txarrak egiteko ere bai, ez da? Hori da. Baina zorionez, zientzialariok, etika ere, gure barruan daukagu, ez? Azkenean, etika morala eta gizakiak gara azken finean, ez? Ikerketa alor honek behar ditu muga etikoak, ez da? Hori da, bai. Rafael Yuste bezalako zientzialariek, orain dela urte batzuk teknologia hauen garapena ikusita hasi zutela neuroeskubideen iniziatiba bat garatzen, eta iniziatiba honek justu puntu hontan inziditzen du, ez? Arrisku hauen aurrean limite batzuk jarri nahi dizkiote, egin daitezkeen eta egin ezin daitezkeen gauzen, aurrean. Orduan giza eskubideak danak ezagutzen ditugu zer diran, Rafael Yustek lideratua orain dela urte batzuk zientzialari, talde handi batek giza eskubide hauei 5 eskubide berri gehitu, nahi izan zizkieten. Eta, hortan burrukan ari dira oraindik, hori errealitate izan dadin. Eta 5 eskubide berri hauekin nahi dutena da teknologia hauen garapenean limite batzuk jartzea, etikoak diren gauzak egin daitezen bakarrik. Horrek esan nahi du arriskua, hor dagoela, ez da? Bai, noski Ez, baietz. eta jendeak, Bai. Rafael Yustek eta zuk zer horrek ikusten duzuela zerbait egin behar dela, mugatzeko, ez? Hori da. Pixka bat antolatzeko ikerketa. Bai, arriskua beti dago hor. Edozein teknologia garatzen danean beti erabili daiteke ondo, beti erabili daiteke gaizki. Zer doa, bizkorrago teknologia, ala, neuroeskubide horiek, bermatzea? Nere ustez askoz ze azkarrago dijoa teknologia, eta ez bakarrik zientzia fikzioa, dirudien gai hauen inguruan bakarrik, ez? Baizik eta gaur egun erabiltzen ditugun teknologietan ere bai, askoz ere azkarrago dijoa teknologia, gure, bai, eskubideen babesa baino. Arautu behar dira eta potentziala aipatu duzu zuk, tresna horien, inguruan, zer ikusiko dugu, ezta? Onerako izango dira noski, baina nora eraman gaitzakete tresna horiek? Nik ikusi nahiko nukeena da, burmuinarekin zerikusia daukaten gaixotasunen aurrean terapia berriak, hori da nere ametsa zentzu honetan, eta gustatuko litzaidaken ia-ia gauza bakarra, ez? Garatu daitekeen gauza bakarra ikustea hori izango litzake. Baina, Gauza onak. Gauza onak, noski, ni gauza txarrak zertarako, ez? Oso ondo Aitzol, eskerrik asko. Mila esker zuei. TIC nanoguneko nanoingenieritza taldeko kideetako batzuk dira. BRTA Aliantzako ikerketa zentro honetan gaixotasunak diagnostikatzeko metodologia eta tresna aurreratuak garatzen dituzte. Hain zuzen, garatzen ari diren tresna horietako batek, adimen artifizialaren laguntzaz Alzheimerra oso garaiz detektatzeko balioko luke. Las enfermedades no empiezan cuando tengas. Gaixotasunak ez dira hasten sintomak agertzearekin bat, baizik eta askoz lehenago. Gorputzean aldaketa sistemikoak agertzen dira, fisiologia osoan. Gure helburua da Alzheimerren gaixotasuna detektatzea sintomak hasi baina urte asko lehenago, hamarkadak lehenago. Aparezcan, los síntomas. Gaixoaren plasmaren edo likido zefalorrakideoaren lagin batetik abiatuta, Alzheimerra diagnostikatu ahal izatea, hori da helburua. Horretarako Zita Alzheimer Fundazioarekin elkarlanean ari dira orain 9 urte inguru. Haiek ematen dizkiete laginak. Horrela, nanoingenieritza taldeko kideek gaixo dauden pertsonen laginak dituzte eta pertsona osasuntsuenak ere bai, boluntarioek emanak. Lagin horiek guztiak aztertzen dituzte, jakiteko biomarkatzaileetan zein desberdintasun topatzen dituzten. Horretarako argia erabiltzen dute, espektroskopia bibrazionala hain zuzen, molekulen bibrazioak aztertzen dituzte. Espektroskopia teknika ezberdinak baliatzen dituzte laginen konposizio biokimikoa aztertzeko. Espektroskopia bibrazionala argian oinarritzen da, argiakin argitarazten dugu muestra hauek, eta neurtzen duguna da muestra hauek igortzen duten seinalea. Medimos básicamente las Nolabait esatearren, koloreen intentsitateak neurtzen ditugu, uhin luzerak, eta horiek ematen digute laginean dauden molekulen gaineko informazioa. Eta molekulak fisiologiaren isla dira, hau da, gaixo edo osasuntsu egotearen seinale dira. Moléculas que están dentro en esta muestra. Hau da espektroskopiaren bidez lortzen duten informazioa. Tontor horietako bakoitza biomarkatzaile bat da. Hau da laginean dagoen molekula zehatz bat. Begi bistaz ezin bereizi arren, biomarkatzaile horien uhin luzerak ezberdinak dira pertsona osasuntsuen eta gaixotasuna dutenen laginetan. CIC nanogunen sortu dituzten algoritmoak gai dira desberdintasun horiek detektatzeko, eta horrela laginak bi taldetan sailka ditzakete. Miramos a todos los parámetros. Guk parametro guztietan dauden desberdintasun txikiei erreparatzen diegu, uhin luzera bakoitzean edo tontor bakoitzean. Horrela, desberdindu ditzakegu eta sailkatu. De tal manera podemos distinguir y clasificar. Orain arte 100 pertsona ingururen laginak sailkatu dituzte, 90-90eko zehaztasunarekin. Datu base handiago bat osatzeko lanean jarraitzen dute. Helburua da etorkizunean klinikan erabiltzeko moduko eredu bat garatzea. Baina argia espektroskopia ez da Alzheimerra detektatzeko erabili duten teknika bakarra. Lagina mikroskopioan aztertuz ere lortu dute Alzheimerrak uzten duen arrastoa ikustea. Plasma lagin bat lehortzen uzten dutenean, irudi bat, marrazki bat sortzen du. Lagin osasuntsu batek sortzen duen irudia eta gaixo dagoen batenak sortzen duena desberdinak dira. Ez begi bistaz noski, baina algoritmoek bereiztea lortzen dute. Hace ya más de 100 años descubrieron que las... Es una historia muy peculiar. Orain 100 urte baino gehiago, aurkikuntza xelebre bat egin zuten. Eraildako pertsonen odol zipriztinek patroi batzuk dituzte pairatu duten estresaren araberakoak. Ez dut hitz egin nahi gai makabro horri buruz, baina interesgarria da pertsona baten jariakinak lehortzeko modua bere barne konposizioaren ondorioa dela eta konposizio horretan eragina dute gaixotasunek, estresak eta abarrek. De la composición, y la composición es resultado, por otro lado, de la enfermedad o de un tipo de estrés, etcétera. Garatu dituzten tresnek ez dute balio soilik Alzheimerra detektatzeko. Beste gaixotasun batzuekin ere badituzte proiektuak, hala nola biriketako minbizia eta hipoxia perinatala detektatzeko. Garunean eragiteko teknologietan lasterketa buru Neuralink doa, bai, Elon Musken enpresa. Gailu honek burmuinean txertatzen diren 1024 elektrodo ditu. Konexio horien bidez, neuronen seinaleak deskodetzen dira, eta posible da pentsamenduarekin gailuak kontrolatzea. Noland Arbaugh izan da inplantea jarri dioten lehen pertsona. Ezin da mugitu lepotik behera, baina orain ordenagailua erabiltzeko edo bideo-jokoetan ibiltzeko aukera du. Neuralinkek dio bere helburua dela gaixotasun neurologikoren bat edo paralisia duten pertsonei laguntzea. Baina atzean nor dagoen jakinda eta ekimen pribatua dela kontuan izanik, batek daki neuroingeniaritzaren lasterketa norantz doan. Datorren astera arte, agur!